Estefania, Andonik ez du aurkezpen beharrik eta zu besta, ezta? Beraz, zuzenean joango gara, berak abanguardiako orrazkera eskatu du. Bai. Baldintza hori izan da. Bai. Eta hori emango diogu, ezta? Bai. Bai, hori da, hori emango diogu, eta, bueno, kontudan auki behar dugu orduan, sozera vanguardiko eitea, baina baita bere arpegiakin ondo di joana, bai? Beldurra ez, daukete zineko napur bat. Kau, nik ez dakit, segun eta ze horrazkera, ze hile mosketa itxen ziren, ba ez dakit nire txeko armeiruko erropa baleko dauen edo ez. Andoni barri dako, ez dakit. Guk baloratu dugu zen, hiru aspektutan, look honekin hau izango litzateke lehenengokoa, hori volumena sortzen dago ikaldean, bai, orduan masai ezurra gehiago ikusten da, eta begiak baita. Hau da, bueno, look berezia da, bai, eta indegu pentsatuta vanguardia horretan. Hau nahiko berezia da, volumena dago, baina barrurak asartuta. Orduan, bueno, da, bueno, estrabaganteago, ba, edo... Eta gero hirugarrengo honetan, bueno, izango litzateke forma ematea daukasunari. Bai, ez da hola txarto, baina forma monbarriako bere hileari. Bueno, Estefania, ba, sorte hon. A ber, bai, eskerrik asko. Gurrin dago, eh? Interesgarri zari da. Eta zubiri bai, Andoni. Ai, esker.